Ane Martin naiz, 24 urte dauzkat eta donostiarra naiz. Ziklo honetan ganaderitza eta jardineritzako arloak lantzen dira eta hauen gestioa eta kudeaketa. Ziklo hau aukeratu nuen beti baserri mundua asko gustatu izan zaidalako, batez ere animaliak, eta orduan hau iruditzen zitzaidan bide zuzena edo zuzenena mundu honetan hasteko. Nik praktikak Dinamarkan egin nituen, ikaslaneko beka batekin, 3 hilabete egon nintzen han Grantoftega artizeneko ustiategi batean, bertan zegoen pixka bat denetarik, beheiak, ardiak, baratza, eta ni egon nintzen ardiekin eta baita baratzan ere lanean. Ta oso gustora asko ikasi nuenan, da pixka denetarik lanaz aparte ere beste jende mota bat, beste bizitzeko era bat, eta oso esperientzia ona izan zen. Fraiseron jasotako ikasketak oso baliagarriak izan zitzaizkidan, gero praktiketara joan nintzenean, ez nijoalako horren galduta nozio batzuekin, eta gero praktikekin jorratu nuen benetan nire lana dena. Dinamarkara 3 hilabeteko praktikak egitera aurkeztu zidatenean, egia esan izan zen pixkat beldurre eman zidan, baina gero pentsatu nuen oso aukera ona zela, beste lan egiteko modu bat ikasteko, bizitzeko beste modu bat, eta baita ere inglesa pixka bat lantzeko aukera ona zela iruditu zitzaidan, eta orduan hara joan nintzen, eta egia esan oso gustora ikasi nuen pila bat, bai lanean eta baita bizitzan, aukera ematen dizu jende desberdin asko ezagutzeko, leku desberdin bat, eta beste kultura bat, eta bizitzeko beste ritmo bat. Eta izan zen oso polita esperientzia. Praktikak amaitu ostean, aukera izan nuen urtebetez beka batekin lan egiteko hartzai batekin, ardiekin, sartu nintzen ardien mundu horretan, eta orain nago lanean Elen. Ele da Gipuzkoako ardi latxaren elkartea, eta egiten duguna da pixka bat mejora genetikoa. Daukagu elkarlana hartzaiekin, egiten ditugu beraientzako zenbait lan, bakunazioak eta gero inseminazioak eta horrelakoak, eta parte kontrolatzen dugu ardiek ematen duten esne kantitatea eta kalitatea, gero ardi horien arkumeak aurrerako uzteko, eta horrela arraza pixka bat hobetzen joateko. Fraisoro ikasi nuen eskolarekin, oraindik badaukat erlazioa, beti ere lana bilatzen gaudenean, da oso errekurtso ona, beraiek badaukatelako ere lan poltsa bat, ezagutzen dituztelako ganaderoak, eta lan bilatzeko beraiek lagundu didate asko. Topatu dedan lana, de hecho, izan da pixka bat irakasle baten laguntzarekin, hori egia esan eskertzen da, apoio bezala beti zentroa. Ni emakume bezala ez dut inolako oztoporik topatu mundu honetan. Egia da dela igual oraindik gizonezkoena gehiago, baina geroz eta emakume gehiago gaude hemen, eta naiz eta batzuk pentsatu dezaketen indar aldetik eta horrela pixka bat oztopoa daukagula, nik pentsatzen dut indarrarekin konpondu ez dezakezuna, beti maina pixka batekin neskak badakigu gure gauzak, gure lanak aurrera ateratzen, eta ez dago desberdintasuna handirik. Eta ni egon naiz izan dudan esperientziarekin, Dinamarkan denak emakumeak ginen, ardiekin ibiltzen ginenak, eta orain Elen ere 5-3 emakumeak era. Orduan pentsatzen dut ideia hori de mundu rurala gehiago gizonezkoena dela gutxi gora bera baztertuta dagoela, eta ez dago inolako trabarik guretzako mundu honetan. Batxilergoa bukatzen ari den pertsona bati mundu rurala edo baserri mundua gustatzen baldin bazaio, gomendatuko nioke hau ikastea, zeren oso praktikoa da eta irtenbide polita dauka. Lanbide heziketak lan egiteko ondo prestatzen zaitu. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.